Eta lehen aipatu danarekin oso lotuta gauza bera. Hemen ere badago nolabait diskurtso bat, autu bat egiten da momentu batean, seguruenik alderdi politiko konkretu baten estrategia justifikatzeko, arrazoitzeko, argudiatzeko, plano akademiko intelektualean, ez da? Eta, bueno, hemen ere sentitzen dut nolabaiteko bazterketan moduko bat, inkluso momentu batzutan esango nuke, ez dakit ridikulizazio hitza aipatu behar da, baina agian bai, ez da? Hau da, modan jartzen dira autore batzuk, eta modan jartzen da gaur egun aurrerakoia, nolabait dikotomia bat egingo bagenu, ez da, unibertsitate mailan momentu honetan gauzak asko simplifikatuz, badago aurrerakoia eta gaur egungo errealitatera egokitua dagoen diskurtso eta ikerketa intelektual bat, eta badago atzerakoia eta iraganean hiltzatuta geratu den eta iluna den eta pixutzua bihurtzen den beste linea intelektual bat edo, ez da, nolabait dezimononikoak ero diren horiek, ez da, apur bat esentzialistak eta horrez. Bueno, eta horren adiera moduan, irakurriko dut, aste honetan justo, pertsona batek aipatu duena edabide batean, eta horrela esate zuen, ez? Aldaketa nahi dugunok burujabetza berreskuratzearen alde gaude, baina bi burujabetza mota daude. Bat, izuan, autoritatean, seguritatean, arrasakerian, desberdintasunean, erresistentzian oinarritutako burujabetza kontserbadorea, atzera bueltatu nahi lukeena ezer aldatzeko. Eta bi, demokrazian, parte hartzean, aniztasunean, parekidetasunean, iraunkortasunean, itxaropenean, oinarritutako burujabetza sozial eraldatzailea, herri berria, bizitza berriak eraikitzeko. Ezta? Nik erantzun nioan pertsona horri. Erabat fikziozkoa zela eta trampa egitea zela dikotomia hau adieraztea, ze oso garbi dagoena da, hainbat kontzeptutan mugitzen garen, leporatzen digutela aipatu ditudan kontzeptu horiek, ezta? Atzera buelta hori nahiko genukenak, eta erresistentzian, eta kontserbadurismoan, eta kokatuta gaudenak, ezta? Eta beste batzu berriz dira, oso demokratikoak direnak, oso anitzak, eta hori trampa egitea da. Ze ni izan naiteke beste edozein bezain parekidea, demokratikoa, aniztasunaren aldekoa. Orduan, egiten dute etengabe badago olako simplifikazio batetik abiatuta, hori ez, iragana aipatzea eta identitatea aipatzea eta lurraldetasuna, hau da, Euskal Herria bere osotasunean hartzea, badira iraganeko kontuak, ezta? Orain hori dana mugitzen ari da. Orain ez dago identitate bat, identitate asko daude, ezta? Ez dago lurralde bat, lurraldeak daude, ezta? Eta orduan hor, adaptazio berri horretan, ezta? Zuk hartzen baldin badituzu autore konkretu batzuren hainbat aipu, evidentemente, hori justifikatzeko gai izango zara. Denok daukagu aukera, ez? Autore batzuk aipatzeko eta gauza batzuko beste nolabait justifikatzeko, ezta? Baina okerren iruditzen zaidana, ez da bi eztabaida horiek egotea eta foro desberdinetan eztabaidak ateratzea, baizik eta batzuk pentsatzea besteak epaitzeko legitimitatea daukatela nolabait, ez? Eta gainera beraiena berriagoa denez, nolabait egokituagoa dela edo, ezta? Adaptatuagoa gaur egun dagoen errealitatera, ez? Eta, bueno, unibertsitate esparruan eta unibertsitatetik askotan hainbat forotara joatea tokatzen zaizunean, etengabe bizi dozun ariketa bat izaten da hau, ezta? Orduan, ez da ariketa bat ere erreza izaten, batzutan nolabait justifikatzea beti izan dana euskalduna, ezta? Ze iruditzen zait, badagoela momentu honetan bide bat egiten ari garela, beti izan garen hori hausteko, ezer berririk sortu barik eta alternatiba berririk planteatu gabe, ezta? Hau da, gaur daukagun errealitatea hau da, eta errealitate honetatik abiatuta esate baterako lortu behar dugu independentzia. Erabakitzeko eskubidean oinarrituta eta abar, ezta? Baina, klaro, apurtzen badozu, orain arte, iraultzen baldin badozu, orain arte eduki ditugun kontzeptu horiek, abertzaletasuna dela, euskaltzaletasuna dela, lurraldetasuna dela, zetatik abiatuta nolabait egiten duzu eskaintza hori, ezta? Zek bereiztuko gaitu gu eta estremeñoak, nolabait. Hobeto bizitzeak bereiztuko gaitu, ezta?
Orduan, esaten ari naizen guztiak nik uste badaukala koherentzia bat, ezta? Baina, bueno, nik uste unibertsitatea badela momentu honetan beste esparru bat, oso esparru importantea. Iruditzen zait unibertsitateak eta hezkuntza munduak orokorrean egin beharko luketela pedagogia bat herri hau askatasunera eramateko, eta zentzu horretan iruditzen zait ez dakit esete gabitzen kontrako norabidean arraun egiten, ezta? Bai, eta eusten diogunak nolabait jarrera bati, eta zorionez bagara batzuk, oraindik, bueno, bizi dugu nolabaiteko esan dudan bazterketa hori, esan ez moduan, bueno, gaur egun maila akademikoan ez dago ondo ikusita esentzialista izatea, ez da, hau da, ez dago zaharkitua dago hori, eta ez daukate arrazoirik, oso sinplea da, ez daukate arrazoirik, eta gainera, ari dira umezurtz usten euskaldun asko, ari dira umezurtz usten, ze egiten dute diskurso bat, plano akademikotik, autore desberdinak eta erabilita, usten gaituzte horrelako esaldiekin, hau da, lengoak ez du balio, baina ez dute ematen oinarririk eta pistarik ez nundik hasi, bueno, bai, nundik hasi, bai, erabakitzeko eskubidetik, eta, ez, kontsulta bat egitetik, eta, en fin, hori, bai, baina ze euskarrirekin, ez da, ze aparte utzita erabakitzeko eskubidearen ez da, bai da, baina iruditzen zait, bai, terriblea dela eta asko ari dela edatzen, bai publikazio mailan, bai ikerketa arloan, bai antolatzen diren foro eta mai ingurutan, kopatu dutela nolabait, ezta, unibertsitateko eta pixkat esparru akademikoko eta pixkat iritzi publikoa sortzeko dauden hainbat esparru, ez? Eta horrek asko kezkatzen hau, asko kezkatzen hau.